ETB-ko lehenengo elkarrizketi da, bai. Bueno, idatzi digute beretan zabizera joateko, no seketani. Que marrón. Baina harrera ona izan du aurten zuen taldeak Bai. eta diskak, zeinetan TikTokak ere eskaintzen dizkizuet. A ber, gaizka galdera bat. La sabia. Kalan da bezu, nahiko fitxaketa barrixesa, ez? Lehenengoen lan egiten Alegria Tabernan Iruñarrian, eta agertu zen Rayo. ¿Qué dice el nuevo cantante nafarroa? Hostia, que directo el rayo. Genial. Hostia, fuerte da, zenbat urte dauzkat taldeak. 2010etik. Ez que, claro, Wow. 16 urte. Hasieratik deitu da horrela baina. Bota zen idea ditzeko Komando Nafarro. Hostia, que horror. Daukazue Laurelaren tatuajeren bat? Laurel bai. Bakoitza kontatu beharko ditu bi egi eta gezur bat. Kontzertuaren erdian, apurtu zitzaidan. Praka, zakiletik, ipurdira. Hostia. Trena pasatu zakiun, Vale. eta hartu behar izen du ginuen kotxat, alkilerrekoa, eta Berlinaino fan. Estiloan oinarrituta ez, galtzerari dela pixkate betianik egon den estena bat. Baina talde modun adibidez, rapa ingo zeunkie. Ez. Ez zeunkie ingo. Igual kolaborazio bat. Igual Kolaborazio bat ingo zeunkie, noaz. Bizarro hori, Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Kaixo zeitxiz, Hello. zer moduz, beste aste bat hemen, gure super etxin txoku. Nahezu. Esto nahikari, lehen jau nahiku. Gero bronkio bota duztezu larri jaten bot. Tia, ez. Bueno, eske batzutan asko jatot. Ah. Eta orduan ez dut, malen, gonbidatu entzako. Matizatu. Claro, gonbidatu entzako ekartzen dugu. Gaur ez dut jan, ez dut asko jan ze pixkat patxutxana. Ja. Baina, bueno, tranquile, osea, de repente, zirku. Osea, malabarak izan hasiko da, hogixek hartuko itxan ez da lan hasiko, no? Jazta. Ez daukat gauza asko, limborekin atopegoaz, ikusi, primeran plataforman, zango dugu. Eta zin naiz kickboxinga egiten. Pum, pum. Ai, aitzi. Vikingos, la puta mejor serie. Vikingos, la puta mejor serie. Ez dakit zer esan aitzitxo. Nik pentsetot... Bueno, igual arritxuko nosue, baina nik pentsetot esarela engantxauko. ¿De qué vas? ¿Pero por? ¿De qué? Pero pa tanto. Probone balako eta emonotze zelako hiru aukera. Kickboxingai. Bueno, zutani persona desberdinak gara, Baina, Neri bueno, koru, tampoco me Vale, da. baina esan nahi dut, mongontzen aukeri nik eta nire garai hortako pixukidik, narok eta ainok, eta etxakon guztau. Baina kickboxing klasea zen edo kickboxing koreografiatuaz zaku baten aurka. Kickboxing. Fitboxing. Ez, kickboxing. Zaku baten kontra musikarekin. kontra. Musikarekin. Bai. Fitboxing. Bueno, a ver, baina, o sea, eurek esatozkuen zerreine. Bueno, total, sandana oso bardine. Zen bataren Ez. Claro, hori. Ah, kickboxing. gurizan. Amor, kari entera. O sea, gurizan olako almohadia baten kontra. Claro. Da beti bardine eta, sinceramente, hartzenan kristona mengo mine, da esaten eban. Guantikin, baina alan da B. Guantikin izen da B, kriston mine hartzen eban. Bai. Joango zinen eraztunekin azpitik. A ver, aitzi, Te pega zuntzako bai? tanto. Claro, ezetz. Baina, sin más, ez dakit, eskutxarrak eukiko Bueno, ez dakit. apur bat ofenditzen dit, esaten badidazu, utziko dudala. Ez, zure kasun diferenti bada, igual askoz divertigarri Nira da da. kickboxing. Orduan hori ez dakit zer Jendea da. jendearen kontra. Bueno, kirola, kickboxing. Vale, bueno, igual kasu hortan aitzi, igual gustatu itxatzu. Hemendik animoko Ikusiko zinak, dugu. de repente Euskal Herrixen belada batengo Ez. balitze... Bueno, Euskal Belada batengo balitz, noski baietz. Zegin kontra borrukatuko zeunke Euskal belada batengo balitz. Nire alturakoa den eta nire fisiko antzerakoa duen edo zeinekin. Busti izenak esan Bueno, duguz. pentsatuko dugu, nortu dauden nire alturakoak. Ez hola. da zetan zure alturako izene. Bai, Bai? Bai, tia. Bai. Bai. Izan da, nola esaten da, parekoa izan behar Bai, da. Bai, parekoa. pixua, altura. Bueno, baina pixu moldeatu itxen da, Osa, jente askok egun horretako oigoten dau, o bajatzen Hori da, bueno, maila berean dauden bi pixu, bi altura, bi tal. Vale, nik... Okurritzen zaizkit, Miruako Malentxo, Bai, Miren Nogales, bai, bai. txikiak horrela, ez dakit, ba? Niri okurritzeat ez... Jone Maguregi, si, Jonek, bueno, matit paliza bat, Maguregi. besotza roiekin. Hartze zaitxu holan, daltzazure egaran, zoiez. Hola, Pum! Bai, nik ez dakit, nor da nire alturaku?
Arroje, leire arrojeria? Ez ni baino asko salti hau da. Altagoa da. Haino arroita. Arroita bat. Arroitan kontra. Luma. Luma, otaino. Arroita, luma. Zu baino txikiagoa da, ez? Ez, Zura alturakoa da? bai. Ostia, txikiagoa imaginatzen nuen. Luma nire alturako da. Claro, ez dut desvirtualizatu bera. Bai. Luma, haino arroita ikusiko neuke. Vale, vale. Zesta erun bihar txarto burrukan eitzeko, ez? Bueno, txarto eruten basa, igual Justo hobeto. horrekin bisekin superrondo. Bai. Bueno, nik esan dituanekin ere bai, Horreitxik, Pentsa. ja. Bueno, kontua da. Kontua da, Zer moduzu? Ba, ondo egiz esan, ez deukete bez eguneraketa larrei kontetako aste hontan. Egiz esan deuket gogu, bakit astun neuela, baina ez kontxe momentun, eta literalmente ontxe momentun deuket burun, nire aurtengo supereventu izango dela benetan zabizeko sagardotegia. Bai. Ze ondo, porque eske gainera ja udaberrian gaude. Eta- Eskerrak udaberria heldu da! Egiz esati nahi bozue, ja zina pentsan outfite. Osa, ez dakit ondio ze jantzi, baina ja zina pentsan, tipo, ze jantzi neike. Udaberria da ze amaiz taldeari diru gehien ematen dion urtaro. Ze gaitxik esatu zueri. Negua joan data. Txiste horraz hasi genke, Bai. bezetako sagardotegiko maixen ingogun itzaldixa. Itzaldixe egin geu. Beitxu, hasikoa esaten. Bueno, beitxu, aitzi, eta itxe mogu playback bat, koreografisa bataz? This is me, this is real. Ez, imagina I'm de repente. exactly where I'm supposed to Zuk be imagina now. begoeri, amateto guzargixek, bizten diargi batzuk, musiki, tortaga gu, dantzareia. Eta gero, vale, igual ez. Ni ikusle moduan hori ikusten badut, recojo mis cosas y me piro. Osea, así de claro. Hartu nire gauzatxoak, Vale, eta bano. aitzi, ze imagineto zu aldo gulein? Zoze originala, dinamiku, Egingo nukeena da, lehenengo tragora. Osea, guk markatzen dugune kedadan Hernani poteoa bazkaldu aurretik, bai? hortxe lehenengo tragora gonbidatu, agertzen Bai. direnak. Bai, ze, a ber, egiz esango gu. Gaur benetan zabizabidin, oian edanik kotxin lotzatuiga. Lotzatuiga, zenterauga, gure kompetentziak, bueno, ez da kompetentzia, baina, bueno, galde de balde jai bat eitzen daue, bai. Euren Galde de gonbidatu balde banekin. da... Arraio irratia. Arraio Galde de irratiko balde. saio bat. Gu laster jungo bai, galde de baldera, baina ondino ez gaurti pasau. Ez bagara joan ja. Ez bagara joan ja, Ba, ez hori da. da. Bueno, dena den, eurek inbitau eginu esan, euren jai horta, eta ordun enterau eginen, ze dinamika eta ze super planazo dan. Eukitzen dabe, autobus pribau bat, lokal bat reserbaute, piztina de bolas. Osea, inbiteta itxuezela ez dakizema gauzata eta karo, entzugu hori dana eta esagu. Ai ama, batxarto sentitzega, ze guk hori dana ez daukeu. A ber, baina ez gara proiektu berdinak. Ez, Gara, noski bi ez, proiektu helburu desberdinarekin. Bai, baina Hemen zimaz- pasatzen dena da malen gu, konformetaga, salseoarekin, dardarako sagarotegi bat antolatzarekin nahikoa dugu. Bai, noski bai, Gero, ez, baina bestalde. eskuzabala izete aldera konbidatukin. Ja, maitia, baino, hiru gara lantaldean, Ja, ezin gara bai, ez dugu hortaz diroik, guztiaz ja. okupatu, dirua, ba, jarri genezake gure poltsikotik, gu konformatzen gara zagarotegiarekin, eta gero bestalde, eske, datozen gonbidatuak dira Euskal Herriko punta desberdin batekoak. Diferentitate. Eske, claro, ze autobus jarri behar dugu, nora? Claro, guk ezigu Pasada ipini. dia Gasteizik, Iruñatik, Ke gero ba. Mutrik. Eske, mesedez. Guk autobusik ezigu ipini. Ipini geinkena da... Gogoa. Eta punto. Ipini geinkena da, preparauko gu, baskarixen esango gun itzaldi barra bertzo barra bakarrizketa izango dana. Preparauko gu hori. Preparauko gu eta antolatuko gu ondo. Igual jolastxun bate oso zerbe bai. Komeniko litzake. Zo zer holan guaixa. Tipo lokotxak eta herrikirola. Hori ez. Gero kontola zuda. Gara jarriko horre alinfiltrau jolasten. A ber, hombre, 50 pertsonas hori ez, baina ez dakit, okurri duko akuso zer. Hori, eta gero, ba, hoxe bat txupitotxu bat entradan. Garatuko gu, joku, garatuko gu joku, eta buelta bat emongotzeu, baina egon tranquil, segure benetan zabizeko zagarrotegixe izango da, biziko eventu. Biziko eventu. Biziko fly. eventu. Eta honaz batera, entzularen galdera zein dan esango gu, eta gero ja, hemen etorriko di gure Nafarroa, 1512ko lagunak historia egitera. Ja lagunak, claro. Bai, laguneri. Vale, entzularen galdera aste hontan bialduzku, Beñat eskerrik asko galderi bialtzearen musutxu bat. Haupa Beñat, eskerrik asko. Kaixo ekipo, a ber, hemen ere galdera. Zer nahiago zue? Zuen oroitzapen guztia galtzea, ala zuen ingurukoek zuekin dituzten oroitzapen guztia galtzea. A ber, zer antzute zuen. Ale ba, gero arte. Eta listo, galderi entzunde zeitxo... Egiturarekin jarraituko dugu.
Arbizutik bat eta Uztarrotzetik bestea, haiek hemen izatea evento bat da eta historia egiten gabiltza. 15 urte bihotzez eta jarreraz diska ekainean kaleratuta, 5 dira taldean eta hemen parean abeslaria eta gitarra. Hemen ditugu prest saioarekin hasteko ongi etorri Nafarroa 1512 Ulon eta Gaizka. Eskerrik asko. Ondo etorri! Historia! Historixi da hau, Kariz? Galdetu itzuen lehen kanpun. ETV-ko lehenengo elkarrizketi da, bai. Bai. Orduan, itzela, gogorraztera ja. Erronka, kristona, gaur hemen, ja, bueno. Baina deke lehenengoa? Ez nik ez dut ulertzen. Ja, neuk ez dut Urduri ulertzen. gaude. Baina zuek kalin mainstream esarie. Zesan nahiot kalin zuek oso talde ezagun Euskal esarie. Herrian, bai. Bai. Bai, baina bueno, nik uste gure potentziala badagoela zuzenekotan, kontzertutan. Ez elkarrizketak egiten, o... Nik uste hori dela gure potentziala. Zuek zare tradizionalak. Bai, Vale. gaur arte bintzeko, gaur egun Gaur arte ez egia da, gaur da lehenengo la elkarizketa serioa esango. Vale, a ver, Horrek seriotik ez daugan zen. Argi esan gehu. Zuei heldu atzuen lehenengoz, benetan zabiza etorteko proposamena, ze pentsau zen duen. Azteko ez hautzen duen podcasta, ez ze pentsau zen duen. Ez autu behi, Vale. nik bintzet ez hautzen nuen, Nik ez vale. hautzen nuen, Taldeko ez hautzen nuen. gehiengoak esango nuke behietz. Behaz ginen, imaginetzen. Ez. Ez que benetan harriduraz esaten du. Egia da, aiatu zaki unien invitazio esaten ginen. Idatzi zidan ulonek, eta... Bueno, idatzi digute benetan zabizera joateko, no seke, ni. Ke marron. Idetzi nion Gaizka izan gati, banakilen bestiek, esan bizu bilan. Nipa. Nipa. Nire goña eta Gaizka, venga, godu esfortzu bet. Ja, baina Gaizka zuk hasieran ez esan zen nuen, ez? Bai. Claro. Hasieran kalabazak. Ke marron, tu. Ba, hemen txero Elkarrizketetan, baina bueno. Eta gero Hemendik baietz. gora, bendik deituko zaituztete. Leko danetatik de repente. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Zango dugu, lehen, hau grabatzen hasi baino lehen, topatu zaretela hor kafetegian. Bai, zimaz, gauzi da, ni hemen ibiltzena Pedro Porzu Casales, hor restaurantin ez da goten inoz. Orduan juna, nire eskinkerreko diademiaz, exdon pintakin, eta justo egon da gazterixa oso bat, behitxu iztien, nik uste igual ez dut inabera, ez dakit, dana begiregatu dit, da gero derrepente zuekin topauga, da zimaz aitzirra zixitzen. Bai, sin más. Ez da Tampoco- inbesterako. No, ez da inbesterako. Bueno, sin zer más. modu zaudete? Ondo zaudete? Ongi, urduri Bai. torga, ni pixket lasaitzen aniz guai, ez dakite Bai, ni Gaizka pixkat ere, daun, bai. baina, Claro. bueno, afrontatuko du, dena bezala. Bigarren arbizuarra, podcast honetan, Ezkurdiari ere esan genion, gostina egin digu, beste behin, bigarrena beraz, bai, a ber, normala ere, bai, aparte gero pelotariak asko kritikatzen ditugu, orduan, nik Ez, uste, asa, zerredaz danak. Bai. Egixo da, kritika utxo guzpilloa. Ezkurdia ez da enteratzen. Zengatik, aparte. zengatik? Ba, ez dugu esango, ja. Motibo askotan pilloa esan. daz kritiketako. Baina, bueno, listo. Gero esango dizuegu. Bai, gero pribaen kontako zuegu. Ze ja Bueno, pasatzen ari gara. zuen azkenengo disku 2025 kaleratu zen duen, zelan ikusto zue harreri? O zelan ikusto zuen taldi jentik hartzen da bela? Oso ona. Oso ona. Bai. Nik uste diskunek behi mandiula, ez? Bultzada Puntxu bat, bai. garrantzitsu bet. Bai. Nik uste generazio aldetik debei, gazte generazioek Nafarroa hartu bela horre bihotzin bezala, eta gintzet eskertuik eta Bai. ikusten da. Zuzeneko tanta ikusten da, zerbeitetzen ikusten guai dela urti atzuk adibidez. Bai. Lehen lorroko jendia horia kontzertua aurretik, sekuleztu nahi iruditu adibidez. Vale, esango dugu, eta, bueno, eske honek kriston grazia egiten ditu, TikTok. baina aina harrera ona izan du aurten zuen taldeak Bai. eta diskak, zeinetan TikTokak ere eskeitzen dizkizuet. A ver, gaizka galdera bat. La sabía, Buah, qué Gaizka ez da rabia. zepazetan, oza, men konfixantzan, Bai. komentan bigu hau. TikToka daukezu? Ez daukezu TikToka. Baina ikusten Baina ditu. entereta zago ez? Bai, ikusi dut. Vale. batzuk. Eta? Ze opinetozu? Fanpila batu. Ez Ja, ez que, dakit. emon dago Euskal Herriko derrepente hori zaela, figuri. A ver, Bebe, gugo de, 2 ez, 3 ez, laugaren planun. Taldia. Ez dakit. Osea, ni lehenengo TikToka ikusi nuen duela urte bat edo, eta esan nuen, pues una txikillada, ez? Bai. Esate baterako, dije, sin más. Baina eske, hostia, ikusi dut igual, 8, 9, 10. Niri jabetean, bastante ateratzen. Ez dakit zenbat, Agertu eta hostia, niretzako, pertsonalki, hostia, bada oso polita, en plan, Bai, jendeari hori joder, transmititzea eta bai. jendea horrela erantzun bat ematea, jode, oso polita da. Baina, ber, ni azken finean, pertsona normal bat naiz, osea, lan egiten dut egunero, osea, que no soy aquí nada de otro mundo. Bueno, baina, Hago bietzen osea, ezak. guk Bai, ere... bai, bai, Baina gobixo bitxera bai. Bai, pixka bai. Piskat. Osea, piskat.
Ja. Osea, igual presioa jartzen dizu horrek musikari moduan? Ez, musikari Poltsa moduan gainean ez. egoterakoan? Musikari moduan ez, baina igual, jo que se. Joten gara kuadrilla sagardotegira Hernanira, eta igual etortzen da jendea, argazki bat, no sé qué, eta Claro, famoso, ateratzen ja. dut argazkiak, ze, osea, no me supone nada. Baina, hostia, lotxa ematen dit. Bai, Bai, lotxatia zara hor bai, bat. oso lotxatia. Bai, Oso eh? lotxatia, bai. Bueno, hemendik aurrera behar bada jendeak hori badaki, ez? Hemen... esatearekin batera. Ez diot jendeari esan behar, ez etorri nire gana. Ja, que vengan, ja, sabes que... bai. Ni horrelako nintzen. Mhm. Ni gaztetan 15-16 urtekin ateratzen zen, ez dakit, Oliba Gorriako abeslaria, eta argazki bat. Ez hau oso markineku da. Markina esemingoa, ez? Bai. Zagutzen dut. Ah, bai. Nintzen Bai, iberriko da. aurreko urteko ekinezean, egon nintzen berrekin. Bai, eneko majísimo. Gaina, benetan Eneko, zabiz ikusten dugu. Aupa, eneko. Opa, eneko. Opa. Urre. Gaizka alan da bezu, nahiko fitxaketa barrixeza, ez? Bai, sartu nintzen 2022an, Hostia. eta gainera hau, hostia. Joatzen zara nola sartu nintzen. Ja, hori konta, Ni konta nengoen- hori. Konta. Ni nengoen lan egiten Alegria Tabernan Iruñerrian, Ah, bai, eta agertu zen Raio, Nafarroako bateria. Ez, guru atuzakun gaizka, zengatik ikusi gintuen bideoklip paria eta hola, eta hiru itxuzakiun ahotsak pues, enkajatu zezakeela Nafarroan, eta... Eta listo, eta aurrera. Eta nik uste fanziela, eta irukainakin... Baina esan egon bai. ordun proba bat edo zuzer, direkto Ez, gaizki ez, ditzu da, ez, listo. Ni nengoen lan egiten tabernan, igual ja ziren gaueko 12ak ordu batak. Eta Vale, etorri zen Raio, Nafarroako bateria. bai. Eta esan zidan, ¿qué dice? Hola, ¿eh? ¿Qué dice el nuevo cantante de Nafarroa? Hostia, qué directo el rayo. Eta ni, uy, Como un eta ni, rayo. ¿qué dice? Osa, ni banekien nortzen. Eta ni, ¿qué dices? Eta tipua, bai, es que txirri utzi bardu, y hemos pensado en ti para entrar, y yo, wow. Osa, ni ja flipatzen. Baina itxain Zu gaizka. entzulea zinen, aurretik, Nafarroako entzule ere, Bai. Eta entzulea bai, baina zuk abestu itxesen duen. Bai. abestu Osa, itxasen duen. ni badukat talde bat, duela, 10 urte, justo Vale. dugu, sustari berriak. Bai, bai. Taldean abesten dut, eta hori, eta baketu zen Raio egun horretan, eta ni flipatzen. Eta esan nion, a ver, tu esto me viene grande, utzi bi aste guzti hau pentsatzeko, eta esango dizu zer. Vale, Vale. rayo ze mozkor gradutan zegoen, porque, claro, imaginatu, Claro. rayo inori kontsultatu gabe, doala, alegriara, zuri hori... Ah, esatera- konsultaute zeuen. Ez, Ah, itzenik vale, ziotan. vale. Eta rayo hurrengo egunean bere txan, tu, Ez, Ja, ez, zezatzen, claro. Ez, itzenik zion, eta ez ginakiun, pues esango zion, o ez. Ba, ginakiun familiela, Iruña, eta hola. Eta azkenean esan zion. Vale. Eta zenbat ardauzen duen baietz esaten? 2 aste o 3 aste do. Vale. Osa, gero, Bai. hortik urrengo astetara, geratu ginen Iruñerriko herriko tabernan, ni Raio eta Estane lehen zegoen basu jolea. Vale. Geratu ginen 3 eta kontatu zidaten pixkat proiektua, bueno, guzti hori. Eta esan nien, bale, orain bai. 2 aste, egongo naiz pentsatzen 2 aste, eta esango dizu zer. Asko aldatzotzun momentu hortan egunerokotasune? Inoten, zaiu, kontzertu, gau besti, ez? Jesús Nafarroa, Osea, mila bostun da amabida, no es tampoco... A ber, baina Una esan gira nahi mundial, jode, ez? baina urrir arte datak beteta baukie, sudauzu beteta baukie, bueno, hori hombre, bai. aldatzotzu. Beia, gari jartan Ez? ez zen hola, ez. Ah, ez. Ah. Ez. Nik uste dela 2-3 urte zu sartu aurretik etzen dezain beste. Azkeneko 2 urtetan, ez dakit gaizkan gati zenduan, ez? Behin abaitu dula bastante... Aldaketa. Pausu bete mandula eta hola, eta dela 2 urte ez ginakan, adibidez, otxaila o martxuen urrireño itxita agenda. Aguai Ja. behi, orduen. Hostia, fuerte da, zenbat urte dauzkat taldeak? Taldi dazka, Asko. 2010-etik. Es que, claro, Guau. amasei urte, eh? Amasei Izi urte. erdia praktikamente neia. Buah, es que, bai, flipas. Osa, zu hasieratik eusinen. Ni hasieratik. Wow. Kontzertu beken, hasieratik. Hasieratik deitu Eta- da horrela baina? Edo hasieran beste izen bat Lehen zeukan? da zi bazio beste propuestat ez duten esango. Bueno, tranquil, guk askotan esan izego. Nik ez dakit proposta hori, Ez? Esan, bota. Ez dut esango. Gero pitido, gu jakin Nafarroako dezagun. kateak. Gero jarri pitido, ja. Ez. Eriz ez dakoratzen egia esan. Bai, claro. Bate. Baina Ez, zezo hasieran- zitxarra, lotzi. Bota zen idea deitzeko Komando Nafarroa. Hostia, qué horror. Wow. Komando Nafarroa! Eta, pues, propuestak irauzu. Ezinak izun zu. ¿Qué pa? Serio? ¿Qué pa? Estoy en segundo plano. Bueno, claro, amasei urte, Ai, orain ama. dela amasei urte, tu. Ostra, karo, zu Eta ondino, ixe jaixo barrixe. Hori. Egia da. Bai, Hamar urte, Ni 10 urtekin. Nik hilaki.
Ni jaki. Eta bueno, esan ginen, eta ez bastante radikala zentaula, eta aldatu ginen dela, eta... Hostia, komando Nafarroa. Genean Nafarroa Nafarroa bostehun eta hamabi bastante dituzten, Asko hobe. sobeto. Hostia. Asko Hostia. sobeto. Aurre dituzten, Komando da, Nafarroa mola, Komando Bai, Nafarroa. A niri ver, gustatzen asko. Ez, naixaot, 1512. Egia da, Komando Nafarroa pegatzen diola igual beste genero bateko talde bati. Igual punk rock no le pega. Nik Komando uste dut inori Nafarroa bez, mugiago ironiko ez, baina se más trash, ez dakit, bueno, sin más. Ez dakit, Bai. ez dakit. Bueno, dozein kasutan, zuen ibilbidea hasieran, ondo? Osa, Nafarroa, Komando Nafarroa ixe hasi zan. Eta, hasieran zelan. Gu hasieran, sortu zen Alerta Gorria, lehenengo, zela herriko taldeat, Bai. eta, bueno, sortu zen behaiek, eta handik urtia atia hola, pues, Arbizuko udalak utzi ziun lokal bat, udaletxin bertan, esaitzeko, eta ikusi ginuen Alerta pues, hasi zela pixket salseatzen tola, eta juntetu ginen musika gustetzen zakiun lau bost eta hola, esan berraka da beste formazio bat zela, bueno, eta pues, itzen ginuen, zerbeiten berra dauz, zerbait, Alertak de animetu ziun, eta hola, eta pues, raio bateri bat osi zuen, pues, estane bajoa, eta hola, eta pues, hor sortu zen pixket udartan, 2010ko udartan, eta, bueno, asiratien, ez dakit, azkenia, hasten zen saitzen, ez dakizu nunakatu dira. Jolasten, tipo, Bai, ez? bersillo batzuk entretenitzen da, atai, jo, ensaietu, ez duzu imaginetzen, ez da kontzertuik emango zula. Ja, ja. Jo duzu Euskal Herritik kanpo? Bai, Espainia, Bartzelonan esan duzu lehen. Bartzelonan, gero aurrek urtean joen nuen Burgosen, justo azte honetan jotzen du Brigadeloko festival batean, ba, justo festival horretan. Duela jotzen du hilabete bat Brigadeloko jozuten. Osea, hau emititzen da hilabete Ah, bat. bueno, bai. Bai, markatu. Vale. Eta aurrek urtean jo genuen Kielen, Alemanian. Hori Ostras, galdetu betxu. dizuen Europan Bai. edo, Bai. baita ere. Hostia. Jo genuen Kielen. Eta, bueno, Dinamarkan, egon gara ere. vale, bide batez, temi pixkat aldatzen zuen letranak politiku di? Edo ez? Nik esango nuke behietz. Dana di Osea, politiku. igual, behi orokorrien, nik ez dakit, igual tematikat ez balin ba zuzenien politikoa, behi igual ez dakit, estrofa batien osartzen diozula giñon bat Bai. politikoa. Nik uste giño politikoat denak dakilela. Bai, Ez? bai, bai. Osa, hori bada Nafarroa 1512 oinarrixetako bat? Esango nuke behietz. O titulotetik, osea, izenetik. Ja, hasita titulotik esan hasi, nahi Bai, dut. bai. Mhm. A ber, ondeieke amarkantetatik bat obi ez dakala ezer. Orokorrien ikuste, 190 behi dakala Badauka, zerbait badauka. politikoa. Nun ez zenukete sekula joko? Guau. Dakit galdera oso zabala eta putada badela igual erantzuteko, baina Ez baina, Bueno, bueno, lekua. galtzari guzti. Lekua. lekua, bai, Edo festivala, Festivala. edo herria. Ez dakit, de repente. herria ez. Ez herria ez, baina... Ez dakit. Antolatzailearen arabera ere bai, edo ez dakit. Adibidez, badakigu 40 minuturroken josen duela, joko zeunkiela, imaginetana. Bai. Nun ez. Hostia, ba, ez dakit. A ber, leku ban ikuste, leku bai dago gionez, leku denak diagokilek guk gu ideologia aldariketzeko. Orduen ikuste, ez badu jotzen dela antolakuntzean, ez, o... Da bien jendea, ba, gure ideologia Hoi da. Vale, adibidez, bai. apoyatzen ez duelako. Amaitzuko elkarrezketako lehenengo parti. Bai, goaz kolaboratzailean tartera. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Bale, bueltauga, Arrosalin kolaborazio ideuke goin. Ez hau zu Arrosali? Ez. Bale, da gure robot kolaboratzaile. Eta aukitxo hemen, pues, astero ixe. Mezu bat dauke zuen. Da oso ondo burutik, Osea, dago tontakeriak esate ditu, eta proposatzen dizue gauza bat, entzun. A ber. Kaixo Nafarroitar Nafarroitita 1512. Oso originalak zarete erizenarekin egia esan, ziur daukazuela, Amaiurko gazteluaren edo laurelaren tatuaje bat. Ongi etorri, Arrosaliren erreinu kristalinora gaizkitare eta gulonzito guapitos. Oso pozik nago zuek hemen egoteaz, eta bide batez ere, historia egitea lortu dugulako, Nafarroa, 1512 EITB-ko programa batean. Historia, amigas. Bueno, gaurkoan, zuek ezagutzea da helburua, horregatik jolas bat egingo dugu. Bi egi eta dezur bat kontatuko dugu, guri buruz eta besteok asmatu egin beharko dugu. Ondo iruditzen? Bueno, ez dakit zergatik galdetzen dudan,
Zeraizki irudituta ere egin beharko duzue beraz. Ondo pasau matxiz eta gora ondarko lasune. Eta batez ere, hau parelordir eta galtuna, beti elordera, beti galtunera, nafarreta gorri iri. Nafarreta gorri iri ue petralara. Areta hau preskurdia, venga, ios. Ai, ama, tronadi deuke, Bai, beste. Tronadi deuke. Edak, adei. Eta daukazue Laurelaren tatuajeren bat? Edo Amaiurko gaztelu beltza? Laurel bai. Me encanta. Laurel erdia baina bai. Vale. Eta- Ondo, oso ondo. Nafarra 1512? Tatuote, ez? Vale. Amaiurko Guk ez. gaztelua. Matio mateko, Bate Aldekide mateko. mateko. Aldekide Da, mateko. hain Nafarra eramatean Laurelaren tatuajea, Bakit. edo Osasunaren tatuajeren bat daukazue. Guk ez, beste Beste batek batik bai. Batek bai. Arrano beltza edolako zerbait. Kateren bat. Ez da. Oso Nafarra hori. Literal, Nafarra gorri. Bueno, jolas bat Vale. proposatu digu Arrosalik. Bai. Eta da, bakoitzak kontatu beharko ditu bi egi eta gezur bat. Eta orduan asmatu beharko dugu besteok zein den gezurra. 40 minutu rokeko kontzertuan, Bai. gertatu zaizkidan, 3 gauza, Hiru Vale. gauza. bale? Itxoin, eta horietako hiruen artean, bat ez da egia. gezurra, Vale. vale, eta bidira egia. Hoi. Vale. Perfecto. Lehenengoa. Kontzertuaren erdian, apurtu zitzaidan. Praka, zakiletik, ipur dira. Ostia. Horreo ginen desgendun ikusi. Horreo ginen? Bueno, Nafarra joten zuen bitxartin ez, baina... Ez geunden hor, Ez geunden holtzaren hor, ez. lehenengo fila nola Baina begira. jo, kestozkun... Da, Olako TikTok... zerbait pasatzen dinen, saiatzen za, ez... Jendea ez guartzen, konturatzea. ez? Ja. TikToken igual egongo litzake. Nafarra eta bezlarixek! Ojo, hori dokumentatuta egongo da, egia bada, Igual hori bai, dokumentatuta vale. dago. Espero ez ez. Vale. Bueno, atera daitezela TikTok hoiek, venga. Vale. Bigarrena. Etorri zitzaigun neskatxo bat, eta egin zidan karikatura bat. Nire gorputzeko karikatura bat. Bertan momentu? Ol. Ez, osea, vale, ekarri karikatura. zuen egina Vale. eta paritu zidan. Wow. Oie, hori egia bada ze polita, no? Eta hirugarrena, hasi behar nuen bertsoa botatzen, eta txuri-txurian geratu nintzen. Lol. Bertzu, Kanta bat, beraren kausak- iturroken? Bai. Baina kantatzen hasi zela, kantaren bat, eta aztu Eta zitzaiola txupa. letra. Kanta baten Ez. letri astuatzun? Ez. Bertzo bat. Osea, azkeneko lagoa bestiak hasi baino lehen, Vale. jaisten gara denak eszenatokitik, egotzen naiz di bakarrik. Ez nik hori ez nekien. Vale. Vale. No, bez. Egotzen naiz di bakarrik, eta botatzen du bertso bat. Ah, bai. Ez nekien, bertxolaria zara baina? Ez. De repente, vale. Hau da zuen kontzertu danetako dinamika bat. Showaren parte. Bai. Vale, ez Showaren nekien. parte, ostra. Bai. Eski inoz zaitxot ikusi zuzen. Hori da. Mhm. Vale. Orduan, horietako bat, gezurra da. Eske, ontsu momentu nokurritzate irurek dokumentautu ongo litzak. Literalmente. Bertsoa beti da berdina. Bai. Zuk badakizu? Ni badakit. Zuk badakizu. Karikaturarena egia da. Eta prakena be kontausuneri gaitxik bai. Nik uste dut igual bertzuan adala. Txoina ez esan, Nik esango neuke bertzuan adala guzurre. Ze karikaturiana te pega tanto. Eta prakena kontausun modu gaitxik. Kriston aktori izango zinaki guzurre bada. Ordun azkena guzurre. Venga, nik kontraria eramatea arren esango dut gezurra dela prakena. Ojalá egia izatea, Ojalá. baina gezurra da prakena. Listo, orduan, Bai. Bai, gezurra da prakena. Osea, nik esaltagot? ez nik. Jun Hollywooda, Jun Hollywooda! Bueno, Kistan dando kontauzu. azu zitzaizun bertsoa, eta zegin zenuen. Wow. Buah. Hor, askotan aipatu dugu beti dagoela bat esaten du. Oiga, Opa gaizko! Opa gaizko! Eta listo. Buah, oso gaizki pasatu nuen, tio. Osea, igo nintzen ni bakarrik ezena tokira, zeuden 4.000 pertsona, 3.500 Bai, pertsona. Claro. Eta ni bakarrik igotzea. Hasi nintzen bertsoa botatzen, esan ditu lehenengo bi esaldiak, eta geratu nintzen Txurian, txuri-txurian. hostia. Ke movida. Eta ze izen duen? Egin nuen, osea, egon nintzen 10 segundo, 15 segundo isilik, hor mikroa hemen, eta ni hola, eta ni, buah, se me pasaron 1000 cosas. Tierra trágame, chaval. Eta gu atzean. Eta Eta gu beraiek atzean atzean. itxoiten, esan du, azu zaio. Azu zaio. Eta bai, jentik bai, zoz bai. Azu zaban. zaio. Eta jendea, pues, esan nuen, ze egiten dut. Ateratzen naiz esanatokitik, aste naiz berriz bertsoa, esaten dut zeo zer, osea, buah,
Qué locura, chaval. Vale, eta wow. azkenean esan nuen presoen Bai, diskurtso. diskurtso bat, eta sali Osea, del bertzu paso. erdizkela gazen duen, o improvisau izen duen da presoen zozer sartu zen duen? Improvisatu nuen presoen zeuzer, baina ez bertsoan, eh? Ah, bale, aparte. Hori da. Hitz egin da. Bai, bai. Wow. Eta azkeneko lau abestiak, ni destruido. Osa, esaten Ja. dut, kabesto, ja. Bai, Ja, bai. lotxa bat. Pertsona gara. Bai, bai. Karo ez dela zer pasatzen, baina norberak hori kudeatzea momentu Guau, guau, hortan. guau, Ja, baina egia bai. Izan zen momentuan eta kontzertua eta ordu bat pasata ja aztuta neukan, baina hostia. Ja. Kontzertua bukatuta jo nintzen kamerinora, en plan, Tipo- que liada. Baina bueno. Ja, A ver. naltze lotxa, tal. Hori da. Baina Ba. erixa bai, 40 minutu roken nik ustot genti egoten dala geixa bere pedora, eta Guerdiko amabiak ziren. Ez que hori eguerdik gauza. amabixek. Ez que hori gauza. Eta gero ere bai, Amabixek. gaizkak esan dezake, que a la peña le va a sudar. Eta ondo da. Esan dako dana, seguru ondo duela. Total. Gaur beste karikatura bat. Ai, ama. Ze ona karikaturarena, Arinak ez zidan ez ere esan gero, orduan, igual jendea ez Ah. da konturatu. Eta Listo. prakena zeba kontauzu, non nos pasau izeatzu ala? Ez, Ah, sin más. vale. Pentsatzen, en plan, a ver, ze esango dut, pues. Ja. Vale. Pa Hollywood. Vale, pa Hollywood. Ja, de todos modos, prakena pasako balitzaio, hori rock, punk, taldeko baren bati, ok, baina Janus Lesterri pasako balitzaio, pues sería otra movida. Ai, ¿no? ama, Janus Lesterri paset momentu, ten imagina, pasaba konbertzuana, zuri Ah, bai, xingatu zala. bai, bai. Janus Lesterri. Ah, bai, Eta bai. esatzen, "Oh, bai, ogin!" Bai, ogin! Aspaldi, ez dakit zer frontoi batean. Bai, etxarriko, ez? Etxarrin esan. Etxarrin? Bai, Etxarri aranatzen? etxarrian handatzen. De qué? Ez Nik da uste horku? ez. Horku da. Janus Lester? Bai. Etxarriko? Txarriarra? Berakoa da? Hori, baberako frontoien. Bueno, a ber, Etxarri eta... Hostia puta! Vale, markinekuna parkatu, eh? Vale. Bere herriko frontoien, eta gaina zan pelotariko, herriako pelotari biri dedikauteko bertso bat. Eta gatu zan zurixen. Hasi zan irubider hasieratik. Bai, Eta ogin! ja, bai, ogin! Eta ja amaieran iban. Amaieran lortu iban. Bueno. Wow. Bueno, Vale, Vale. Julen. pasatzen dira. Zure txanda. Zure Zure txanda. txanda. A ber, nik igual, engot, igual taldeke, pentsatu du Bai. taldeko azaina bat kontatzea bezala. Venga. Vale. Orduen, fan zen urtien, fan ginen Alemania, jotzia, Bai. eta bertan, pues, gineakan espedizio aldotuta, pues, saiatu ginen Hamburgoan Hamburgotik Kielia, Kielen kontzertu bajo, eta jo Berlina. Vale. Orduen, kontatuko jut 3 gauz, eta bat, da gezura. Venga. Vale. Orduen, lehenengoa, ailatu ginen, bueno, gino den Kielen, kontzertu ba jondoren, eta jo Berlina fateko, Zegin parre. trena pasatu zakiun, Vale. eta hartu behar izendu ginuen, kotxat, alkilerrekoa, momentu ben, eta Berlina fan. Lau ordu, bost. Hostia. Hau ordu, bostak kotxen. Eta kriston dirutzi. Txoi, nik alderak egingo ditut, nork idatzen zuen? Gidatu zuen partia patxik, Vale? Bai? eta besteanik. Vale. Vale. Ze koloretakoa zen kotxea? Kotxa zen... Gorria esaten bozu guzurre da. Urdina. Ah, Urdina, ordina. vale. Ustez. Urdina. Ba, ezalantza. Vale, vale, vale. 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 Gio, Kieleno, ez dakit Berlineno, bueno, dendatin sartu ginen, Bai? bigarrena. Eta, bueno, rolloko denda atzen taula. Eta taldekide bati, guztetu zakion txaketat, 300 pavokoa, Perfecto. 300 eurokoa, eta osien zuen. Vale. Vale. Bueno, aberazki xeizeti imaginetot. Osongi. Ez? Bai. Vale, Eta- txoin marka esan da... Bueno, ezin da. Ez, rollokoa esan da, bueno, rollokoa ez roi- dakit zedan zuen rollu. Harrington Rollokoa edo. denda. Ah, rollokoa den da. denda. Vale. Ok. Eta hirugarrena, Kieleko salako kontzertu ben, eman ginuen kontzertua, 5 pertsonan dako. Bueno, a ber, gauzan zangotzuet. Eske, guten basari, lekuteko punta, inok espadau ezautzen taldi, pues, ez da, inraru berez, ez? Beti daude Erasmusekoak suportatzen. Ja, baina hitz izan nahi dut, gupe gure lehenengo zuzenekutan zema jente ukitxe gendun aurri. Gure lehenengo eta gure oraingo. A ber, Zuzenekotan. bale, baina esan nahi dut, joder, Osea, oin mentze jente gehiago ukitxe gule, baina inoz guk euki zegu zamar. beti. Beti. Akortaz abekan. Bebekan, ostia, zelotxa. Baina, bueno, ez aigu, pagatzen Bueno, duten listo, bitartean. oixoa. Orduan, Ya hori está. txare iruditzen hain kriminala. Baina, bale. Ja, bale. Bost Ez pertsonena dela egi- txarra, bostendako kontzertu ben. Bai, bai. Ah, Bost horiek disfrutatu dezakete Hori pila da. bat, eta...
Alare galdera, ez baritz inor egongo, joko zenukete? Dudipe. Bai. Ni bai bintzen. Kriston esperientzia da Alemanian egotea, eta Ja. berdin du egotea 5 pertsona, 2 bat edo ez da bat. Ja, de igual Jodu paketatzu, igual. ez? Karo, baino ez badago inor, norentzako ari zara jotzen. Bueno, ba, zeuentzako. Eta horre Gurpeko? nintzako. Ja, bueno, egia da. Bai, Zeuen bai, bai, bai. disfruterako. Gauza bat, Euskal Herri kanpo joto zuenin, tartin berbaitxo zue. Tipo kanta eta kanta hartin. Bo, hello, hola. Hau da, gure Zeo zer esan nuen, gure zeo zer esan aberria. nuen. Gu sartzen We diau are- kaina, gaizkai sartzen diau kaina. Zeo zer- Estatu zerbait, beha. Zeo zer esan nuen. Osa, baina esan itxo zue, Desastre. tipo, we are Ez Nafarroa, ez dakit ingelesez hitz egiten. 1,500. Ez dakit ingelesez hitz egiten, osea, desastre. Osa, ez da zer esaten. Ba, zeo zer esan... Zeo zerbait. Zeo zer esan nuen. Zeo Ez zerbait. gogoratzen zait. Ongi- Euskal Herria. Ongi hogeizki, beha, zeo zerbait. A ber, berez, etxeko lana etxetik eraman, osea, egin eraman daiteke, tipo, euskaraz esango nukeena, inglesetuko dut, Bai, bai. inglestuko dut, ez? Bai. Pentsatu. Berez erreza da, beha. Me lo Ja. apunto, me lo apunto. Edo ez duzu zertan, Ojo, numero ez da inerretza, 1,500. 15, 12, Navar. Ja, baina, O bat bost bat bi. bai. O bat bost bat bi. Bat bat bi. Y fuera. 1, 5, 1, 2. Hori da. Ba, dena euskaraz ez 1, 5, 1, 2. Hori da. Navarra, Red. Ya está, guazen gai aldatzera. Navarran red. Vale, orduan, nik Ostiana. esaten dut egia dela, Hostia. listo. Hostia. Vale. Jo igual usur bilen. Etorri gero Hernanira parrandan. Ambientea egon da. Bueno, Vale. vale, egia oin da, nik diot egia Bai. dela, kontzertuan 5 pertsona egon zirela, egia da. Hori? Neupe hori izan dut egixa dela. Bigarrena izen da txaketiana. Hori guzurre da. Eta lehenengu egixa. Nik hori izan dut. Itxoen, kotxearen zer zen galdu zen utelako trena. Zergatik jakin daiteke? Berandu heldu zinelako. Bai, fundamentu falta, utziko du. Bai, hori. Vale, nik esango dut gezurra dela hau kotxearena eta egia dela 300 euroko txaketarena. Vale. Eta... Ezurra da, kontzertu ben dela bakari bost. Ala! Ah! Hostia! Ez da bat, Ja. Ja. Osea, jente asko zegoen? Bai, zorionez, Eh? hango... Beteta zegoen. Ah, Beteta, vale. vale. Gezurra zen bakari bost pertsona zodela. Vale. Baina 300 be- euroko txaketa bat erosi ban zuen taldekide batek. Maneja, tu? Maneja. Ingeniero mínimo. Horrek nahi Edo bezan, funtzionarioa. edo Nafarroak asko irabazten da bela. O prebizio gutxik ifan zela. Claro. Txaketa batekin joan zen berdin. Da zelako txaketa izan ba. Osa, holako txaketa politxe zan. Nor face. Ah, guapa dago. Bai. Beroki Ondin erabiltzen dau. Zein da zuek pertsonalki izan dezakezuen arropa prenda garestiena? Esango zenukete. Beia... Nik ere esango dute, baina... Erosita. Bai, osa zuek eman... Prenda. Edo pari Prenda. bat izan da. Ez, zuek espreski erosita. Erosita. Uf. Bai. Ez que nik Josu, ez dut ze oparitu erosten dizute ezer zuri, markan. gaizka. Eh? Ze oparitu marka ez. oparitu Prenda ez, dizutu bai. Ez zuri. oparita ez. Baina alegrian, Vale. lan egiten nuen tabernan, jendea beroki asko uzten ditu tabernan. Ja, mitiko. Eta Beroki zuretzako? asko. Eta geratzen dira beroki hoiek, ba igual hilabete bat, o bilabete, taberna barruan. Orduan, txera. Wow. Oparitu bat, no? Eta beroki, onak. Baino reklamatzen Bai, dute, bueltatu. Bai. Baina Claro, eske jendea ez dakit zer egiten duten, ez dutela reklamatzen. Me encanta jartzen diru dela joan sobran super okupiko da, justiciero, bre. baina, Bueltatu. bueltatu. Joder, Hori da gertatu zaiolako, hori da gertatu zaiolako. nik azuzen du txaketa, eta ez dakit, hostias. Ja. Nik aurreko egunean Hernanin galdu nuen, tio. Ja. Zut inoiz ezer galtzen da galdu nuen. Nik inozi bai itxi zeot autobusin daula, baina eske, ze ditxukot, bizkeguza ditxukot esateko. Nik aldu ju. Parrandan, Bai, gertu, Ez que nire prendak ez dikaruk. Osa, nire erropi oso merkida. Osa, dauket biotena baino erropa geisha, baina dauket erropa merki ez dut nik gaztetan parrandan, marketan. bai, ez dute Zero. ateratzen arropa hola garestia. Osa, ez que nik ez dauket erropa karek, nire karuen hasi zengo da, 40 euroko txaketa bat. Ja. Pobrina. Bueno, esango duzue, zein den zuen prenda izan dezakezuena garestiena? Nik txaketa igual. Txaketaren bat, Bai, ez? Nik txaketa. Bai, nik uste baietz. Txaketa. Igual esango nuke Fred Perry, Laurel. Eske Vale. garestitxoa da. Kamiseta bat, 80 euro o algo así. Vale. Ja, vale. dira, Baina hori Ja, gehiena. hain Australia politak, ixe. baina hain garestiak niri beti publizitatea ateratzen zait Fred Perryrena, geneskeena,
soineko batzu, dijo, Bai. me cago en Dios, Ontxe, baina oso berreun oso pavo, Zura Adidaseko prendape. Bai, Adidas Nire garestia da. Fenerseko soinekuk. Bai. Ez duzu ezagutzen jako? Bai, kari. Bai. Dena gila dago, ja. Eta erosi zegu. Dena asmatu da. Dena gila Bai. dago. Inde da. Ezagutzen Jako. Bai, Ke eta bueno. eta zoritxarrez temu da xein da, bueno, en fin. Ja, baina jako Baina- logratuta daude prenda. Bai, asko. oso lograuta daz. Bai. Baina ez erosi hor lekutan, Ja. kariz, ez erosi. Hobeto ez. Erosi herriko saltoki txikixetan, Bai, bai. hobeto. Bai, bai, bai. Ai, ama, bale, Vale. amaitxin geu. Bai, segura kontatzeko ez dago tarterik. Ez, Zein bai. jarraituko dugu. Zer diogu? Zer diozu? Bale, jarraitzuko gu musikei buruz berbetan, baina nik nahizuet galdetu, zuei iritzixe, Nafarroa 1500 modun, Euskal panorama musikalai buruz. Edo, bueno, pertsona individualki ere, bai. Bai, Julen edo eta individualki, Gaizka moduan bai. izango dute iritzi bat. Osa, zelan ikustozu zuek. A ber, nik uste Euskal Herriko panorama oraintxe bertan, musikaren arloan, oso potentea dagoela. Osea, gazteri asko hasi da orain musika egiten, eta hori oso positiboa da. Bai, nik uste gure estiloan oinarrituta ez, galtzen ari dela pixkate betidanik egon den estena bat, eta orain sartzen ari dela gehiago popa, o, bueno, Urbanoa, bai, edo. da, edo beste estilo bat. Eta niretzako, ez da zerbait negatiboa, baina bai nik uste badaudela talde batzuk non txikitzen dute pixkat lehen zegoen estena hori. Orduan, oso positiboa ikusten dut. Orain dauden talde guztiak eta ateratzen ari diren estilo motatako taldeak, baina bai ikusten duela pixkat eta pena ematen dit gure musika estilo hau galtzen ari dela. Behar bada igual, edabidek mediok edo, ahots gehiago edo handiago ematen diotelako, popari, urbanoari, gaur egun, Estilo berriei. bai. estilo berriai zuen estiloari baino, bai. Baina zuek alegin izazarie ahotz hori jasoten, oza, zuek adibidez jo zueati telebistan baten, edo irratin baten, zuen musiki geixa zabaltze aldera. Helburu talde modun zein izango litzake? Zeko modua kantake, osea, gu espresioa kantaen modu benatai, eta alik eta jende gehienak entzuntzala, behin hori forzatu beha itzia. Hori da, eta gure kabuzten egin. Eta adibidez, zuek individualki ere bai, ze entzuten duzu edo, ze talde dira zuen erreferenteak? Osea, Buah, egunerokotasunean, Zuen Spotify. Spotify Wrapped. Spotify 2025. Nik egia esan bastante denetatik entzuten dut. Eta erreferente moduen leheno, hasieran beginela nik uste kuadrillen behi, osea, dela, punkillo ginen. Vale. Uste gui kuadrien behi entzun izan da piperrak, eskorbuto eta asko entzun, aitua. Beha, gio behi pasatu ginela ja, mitikoen non zerun asko haitu du, ez dakit, deskontrol, eta hola. Osa, dana Talde estilo referente horren gehien. barrun, baina. Behi, orokorrien behi. Osa, zuk adibidez, zetak? Beha, eskezetak, ematen txu, zenbat urte? Lau, bost urte, sei. Sei, esan minuen. Hmm. Nik zetak beha itzen dut, adibidez. Zetak aitzen duzen gati, eske herrikoa da, launa da, eta... Bai. Galetu du Eta gehiago gustatzen ze, karo, igual, izan zaitezke punka egiten duen talde bat, pertsona bat, baina igual derrepente entzun dezakezu Bai. super diferentea den genero bat, eta Bai. kuriosidadea nuen, ia, ba, Bai, ni zen adibidez zuen kasua. entzuten dut asko rapa. Bai, Vale. Asko. Gustatzen zait asko Nato Zugor, adibidez. Ah, bai, No ditzen da, el Safir. Ere ezkutu Ah, vale, bai, Fernando bai, Costa, gero Violadores del Verso, Vale. dut ere, txikitatik, beti gustatu izan zait. Interesante. Baina beti, ba hori. No, Serbium, Oliba Gorriak hori bai izan Hoi dira dia referente erreferenteak. topak. Vale. Eta gero, pixkat, hasi nintzen pixkat rapa entzuten, eta entzuten dut ere. Egingo uste zenuke, musika- sekula rapa? Ez, orain egoaz, Rapa egingo zenuke sekula? Beti izan dut pixkat... Hortxe, espinit, bale. Bai. Bueno, inoiz eta berandu, Gustatuko litzedake zeu zer egitea, baina bueno. Eta- TikTokia, bideo. Baina talde modun adibidez, rapa ingo zeunkie. Ez. Ez zeunkie ingo. Igual kolaborazio bat. Igual Kolaborazio bat ingo zeunkie, noaz. Bizarro hori, Gorraro, no? Gu adibidez, pixkat atuatzen honetik, Bai. Sustrai berriak badukagu Bai, abesti bat, Flako Funkirekin, bale. lehenengo diskan Zein da? bizitzeko modu berri bat. Ah, bai. Badukagu abesti bat Flako Funkirekin duela, A ber? atera genuen duela, 8 urte edo. Eta ze Osa, da, flako fonki ezenean flako fonki. Da,
Ba hori, gitarrekin, bateriakin da, nola funky base bat, eta beste du flako funky. Vale, a ver. Bizitze, nola da? Bizitzeko modu berri bat. Hala, favoritatuta daukat. Hala. Ez dakit zer. Nahi gabe. Gero entzungo dugu, no creo, Vale. Bai, igual entzun nuen flako eta esan nuen, ai ba, hau flako da. No sé, ez dakit. Vale, zuk zerbait esan nahi zenuen, Julen, moztu dizu dela? Segun, nik esain nuen, segun musika debei, segun momentu ba, ez, igual eskatzen dizuna momentu bek estilo bat, o bestia itzia, eta horrengatik. Bai. Eta adibidez, parrandan eta ze gustatzen zaizue? Ze parranda mota gustatzen zaizue zuri? Zuek reggaetoi, adibidez? Ni klasikoa naiz. Klasikoa, ni naiz tabernan, herriko tabernan, eta hor jartzen du bienan barnen, igual dakit. Vale. Ez naiz, ostia, jartzen du bi hau, me boi ez. O jartzen du bi hau, gatu ez. Bastante adaptatzen naiz. Netzako juergarik idealena da txosnak. Oh, zer, Bai, eskerrik asko. bai. Txosnak. Bai, Eta txosnetan jartzea, pues, edo zer. Xutagar, o Briga de Loco, o Berdin da. Don Omar, o... Bai. Bai, tal cual. Txosna girua. Bai. Ba, honena Bai, izaten da hori, horitzela- Ostia. Hori itzela izaten da. Sarimentakau, Bai. Baina adibidez, zuen herrixetako tabernetan, zei pintxen dabe, zen markinen dan arregetoi pintxen dabe, Bai, ixe beti. Iruñan... Gio Bai. eta gehiago, gehi. Eta disfrute dozu, o ez? Bueno, bai, disfrutetu bai, juerkan zaude, eta bueno, Ja. ni adaptatzen Ongi naiz. parece du. Ni adaptatzen naiz, Ja. eta beste bai. Lan antolatzez arie talde barrun, adibidez, nok komposatzen dau, nok eitzen dau... Hori, nork egiten ditu letrak? Bai, zlan banatzez arie. Ba, letrak, ni sartu nintzenean, generalki letrak egiten zituen estane. Zer lehen zegoen basu jolea. Vale. Generalki letrak egiten zituen berak eta aritzek. Ez? Bai, aritze baten izen du, eta beha orokorrien Estanek egiten estanek. Eta zeba, justo sorkuntza hori, delegatzen zaie haiei. Osea, zuen erabaki bat izan da tipo egin zuek. Konfiantza osoa zuek egiteko. Nik uste, adibidez nik, nahi asko gozten dakit letraketia, Vale. eta debei iztegia, ez, bakoitzan iztegia, ni adibidez bastante limitetu boneiz iztegi aldetik, estane beño. Estane daka erraztasuna letraketeko, daka kultura asko, Vale. pues, azkenia erraztasuna. Eta Osea, adibidez, ja. zuen rola, bakotxan rola zein da taldin? Zeitxo zuek adibidez? Pues, segun abestia debei. Abesti betek iguele melodia etortzen da, eta horri letra jarri biozu, eta beste behin letra etortzen da, eta melodia jarri biozu. Orduen, normalin ideat etortzen da, ez? Eta jo boston artien ja... Bai. Nire papera da frontmana izatea. Así, por así decirlo. Osea, bideoetan hitz egitea, gero pues, kontzertuetan, osea, nik izan behar naiz... El TikToker. Idale. Idale, sigue RQR. Nik izan behar naiz pixkat elke... Ja, bai, osea, arpeixe, bai, bale. Eta zuen artin, lagunez arie, zehar eman daukezue? Bai, laguneak. Lagunez ari. Baina, gago ezagutu ginen, taldean ezagutu Taldean. nintzenean. guai. Adibidez, bai. Ez ginen lehenik ezagutzen. Eta nolakoak zarete zuek pertsonalki? Tipo, taldean zer rol dauzkazue pertsonalki? Nor da graziosoa, nor da alferrena, nor da... Baldin badago, olako etiketarik. Igual. Taldeko harremanak superrondo mantentzen, beti goten da hor nonor, eztabaide irekia sortzen da bena. Moderatzailea. Aserratzen dena beti. Berandu heltzen dana. Berandu heltzen dana, argi eta garbi dago. Nor. Nor da. Rayo batería, beti. Rayo. Como un rayo nunca llega. No llega como un rayo. Rayo batería. No rayo. No rayo. Beti berandu. Rayo. Ba, eta behin iristen da puntual, eta ja botatzen zuen kana. Hombre! Ni nago hemen ja! Eta gainera arbizun bizi da, ni joan berrez iruñetik. Hostia! Joder. Pero bueno. Vale. Baina, orokorrean denak ez dago la etiketa... Ez. Denok aportatzen dugu zer diferentia. Batek sukaldatu beharko balu? Nor sukaldatuko luke? Patxi, ez? Nor da Patxi? Patxik asko hitzetzen du behar jo zuen ez ez guain, Ah, Patxi, bale. Ez da inor dan Patxi. Patxu gole beria, rotenekoa. Ah, bale. Ni beti hitz egiten dut berarekin, aurrekuan bazkaldu nuen hemen kriston txuleta, no sé, Ah, bai, oza, beti jateko buruz. Aber noiz egiten dugun, ez dakiz, baina... noiz egiten dugu? Ez.
noiz egiten dugu bazkariren bat, no seke, jo, nahi duzu. Urri larra gara, konbidatu. Eta gaztiena zuza. Bai. Osa, edade diferentzia handixe deukezu, Ni 26, horitzek izango ditu orain, 28, ez? Behatzi guen orten. Hori da, eta 30, Osa, zuza, el padre. Epa, el padre, madre. zazu. Bueno, zaharrena. Nik aurten 33 eta Raio 35. O sea, Rayo el abuelo. Rayo el abuelo. Rayo el abuelo. No rayo. Vale. Eta nik galdera super random bat, baina puntualidadea aipatu duzuela, zuen ustez, noiz ezin da barkatu impuntualtasuna, osea, 100 minututik aurrera. Da mugi. Tipo, muga zein da, 15 minutu, ok, venga. Baina, ja, ordu erdi, beta tomar por Nitzako culo. 5 minitxuko mugida. 5 minitxu. Hostia. Nik ez naiz pertsona puntuala. Neu beta. Ja. Nik esate dut, ez naizela pertsona puntuala. 15 minutu, hori da limitea. netzako. Limite. 15 larrei da. 15 asko da. Ez zenukete barkatuko. Nik Es que ikusten segun zer bai. duen, segun Nire zer bai duen, ez. segun zer duen. Ni munduko puntualena ez neiz. Ostia, 15 minutoiak ezki sentitzen. Bai. Baina segun zer duen. Osea, izaten Segun badira, zer eta segun zetako, ez? eguerdiko irutan, bueno, 15 minutu berandu iristea, sin más, baina eske badira, ez dakit, gaueko 11ak, Baina eske nitzako Ja. da bai segun es noaz. diferente. Ja. Ze, claro, adibidez imaginau, ez Ona. dakit zuen kuadrian o zuen taldin ze kode daukezu esan, baina guk adibidez kuadrian, askotan, gatzen baga, zazpiretan, badakit, zazpi terdi, hasiko dala agertzen jenti. Ja. Orduan, zazpiretan gatzi da alperrik. Orduan, segun, baina honekin gatzen bana, puntualtxua izen bina zeustelan. Ez da berdina lanean, ez da berdina kuadrillan. Hombre, ez da berdin, karo, lanean, Nik uste puntual. iskin dugula pasatzen dela. Ja. Ja, gaur ez galdu puntual. Baina eske zuek zarien lana eta 5 lagun mix. minutu berandu. Malen iritsi da 15 minutu berandu gaur. Bai. Ba, justo, 15 hortxe mugan. limite, Mugan. Baina eske zuek zarien lankide barra lagun, orduan. Ja, onartzen ditugu bai, egia da hemen malguagoa garela. Malgua, Bai, oso eta malgua berdina, gara. Eta bai. gu korrengatik dugu barkatzen Bai. du. Claro. Ai, Claro. ama. Jendeak ara ez dakitze, osea, impuntuala dena, impuntuala da beti. Beti. Osea, baina kalkulatzen du gaizki denbora. Tipo, nik daukat lagun bat, ez dut bere izena esango, askotan aipatu dut hemen, baina Nik ja, bai, errespetogatik ez dut esango, Bai. badakiz, Bai, nipe la bai. del pelo. Bai, hombre. Ez dakiz ze hosti egiten duen, tio, bere etxean, baina igual, orduete beranduta, hola, A ber, nireko areako esan dutzu, sortziretan, ja, aparketana, eta da ondino dutxan, literal. Sobrao, Bai. exagerao. Bueno, Ni bete esate dut berdina, Banoa joaten. Bai, mitiko, joaten, bidean nago. Eta za- eta banoa dutxan. literal. Guk ekipokoa Llego ya. ginean, ardizun ekipokoa, eta beti bihandu, eta beti bihandu, eta, zut esango izena, a ber, zengatea jatzen iz beti bihandu, eta, kompliketun daki, ez dakiz, a ber. Google, keda da 10etan. Ekarri alarma. Mobil hartu, alarma, 10etan. A ber, Eskola, hala. keda da balima 10etan, eta alarma 10etan. Txarto! Osa, txarto. Nipa. Ja, oso gaizki kalkula. Errespetu falta bat, Baina sinceramente. gero adibidez antolatzen zari gauzak eta kontzertuk eta itxeko, ze pioat zeregin eukiko zuez, imaginetan atalde barrun. Bai, eta taldetik kanpo de bai. Karo, Treke lanak eta... ba, bilerak eta horre gauzanak eta horre danak antolatuko zari ondo, ez? Bilerak lan asko, osea, denbora asko jentzen digu goi. Bai, asko. Zeba? Gitxi. Ez dago bilerik. No? Ez daukezu bilerai. Izan genuen bilera bat, nik uste izan zela gu berritan, ez? Bai, negu berritan bat, zu sartu zinen beste. Vale. Eta jazta. Bai, pues... Osa, ez tozu zuen hartin berbait. Hitzeten du, Bai, hitzetan. huelen saio horretik. Hori da, bai, igual entxaio eta gero hartzen dugu kaina bat, eta... Vale. Ni galdera baten bitzuet. Ze hona etorri zin eskabidanekuk eta guri kontauzkuen, behin Bueno, ikusitxe talde barrun zeu esan txartu ulertuk, rollo txarrak, azarrik, baina problemas Bai. jartos, osea, Arazo gauza zerixuk. potenteak. erabaki bela, asteburu bat hartzi, eta asteburu hortan, banan bakotxak esati pertsona bakotxai, hau etxate guztean zugandik, hau etxate guztetan, orduan, zueko lako dinamikaik sekulo iniz ezue talde harreman hobetzaldera, o zuek ez duzu berbaitzan? Guk ez, osea, olako puntuta ez gaiatu. A ber, behido dela igual askotan ez, dakit, Rifirrafe bat. rifirrafen bat ola, bea, puntu borta ez gaiatu. Bastante Mhm. llevaderuega. Bai. Baina, bueno, si habría que llegar... Bai, no, ni pero- bai. Bai, osea, gauza karpera. Azte buru pasa bat, eta bakoitza besteari, ba, zeu zer esatea.
Ez daukagu problemarik horretarako. Osea, konfiantza daukagu gauzak esateko. Vale. Ja. Bertean. Ja. Hor bukle bat izan daiteke, porque zaudete haserre eta erabaki behar duzu asteburu pasa ze etxetan egin, batek nahi du kostaldean, besteak ez dakin nu, beste movida bat, eta hor ja, bukle infinito. Besta bai beten. Beste hori da, beste afari bat. En Ondo fin. konpontzesari orduan esari azaltzen. Bai. Igual aste barru buen behido dela... Eta raio behondo. Ez que horas izenaz deuke No rayo. De rayo de cabreo. No rayo. No rayo. Nik galdera bat, pertsonaren ere ezagutu nahi zaituzte, claro. Bai. Badaukazu afiziorik musikaz aparte. Tipo, me encanta el curling. Edo snowboard eitzi. Por ejemplo. Hori, eskiatzera joan. Futbol sala, nik jokatzen dut. Vale, vale. Zuna adibidez. Urte asko ematen jut eta... Futbol sala, esango neukizu, osea, galdetu eskero, aber sek pegetotzun askena. Bai. Futbol sala, bai. Ze pegatzen dio, Ez ba? dakit. A ver, agárrate. Ez que futbol sala baino harina, ez dakit, ganchillo harina. Bueno. Polora bota baina, ez que futbol sala... Osea, deitu zaitu aita, orain ganchillo. Osea, ya bera puto abuelo, nahi baduzu. Vale, ez, baina ez dakit, bajo, ez dakit, o irakurti. O, ez, o... Escuchar a Chopin. Zinera juti, bebai. Zinia, bai, asko. Bai, Bea, Vale. futbol sala txikitetik, urte asko. bai, Urte asko. Asko ondu naiz Mallorcan bizitzen, Ibizen bizitzen, bai. segun, bigarren mailan, bai. Toma, vale, neri honek interesa piztu dit, Ibiza, tal, vale, nengo, ojo, Eta gaizka zuri pegetotzu, A ver. musikaz aparte. La bubua kolekzionatzea. A ver, mitiko mendire juti, hori mendire juti, fijo. Bai, sari daukate herria hor mendian, Pirineotan, eta bueno, Mitiko del pueblo Hori daukezu. Instagramen ikusiko Uztarroz, zenuen. Ez. Uztarroz. Instagramen, que No baka. sé, digo. Mendia, eta bebe izango neuke igual... Gantxi, bolera botan. Bolera botan. Bueno, Ez esan que ez dakit, bezala berak, ikustez... no? Ja, bai, igual bai. Ikustez haitxut min... Es que, hau zera, trivial puris kursuik orain. Ez dakit. Ani, gehien gustatzen zaidana... Gustatu zaitut kuadrillero. Bai, kuadrillero. Bez, ez que... Las bai. Cuadrillero. Bai, lagunekin geratzea. Berdin zait, astelen, aste arte, aste azkena. Oso ondo. Eta Jende hori behar eta da. gero egunero egiten dut crossfita. Bai, Egunero. Hori ben neuk esango. Egunero ez. Osea, izango litzake azkena. Vale. Astetat ez bai. Eta crossfita. crossfita eta gero geratzen ezagunekin. Osa, crossfitero, eneuk esango benetan. Osa, ez dakit. Ba, zen nintzen duela gutxi ez. Te bat, hasi. Ba, crossfite aukezelako estereotipo batzuk, ez dakit. Ja, oso ondo. Ke guai. Vale, ba, elkarrizketi sarretuko gu eta entzulearen galdera goi. Entzulearen galdera. Vale, eguazen entzulearen galdera, aste honetan bialduzku, beinatek. Kaixo ekipo, a ber, hemen ere galdera. Zer nahiago zue? Zuen oroitzapen guztia galtzea, ala zuen ingurukoek zuegin dituzten oroitzapen guztia galtzea. A ber, zer antzute zuen. Ale ba, gero arte... Nik uste nire hori utzapen guztia porrat. Eta holan bestik aldotzu zuei kontau? Hori da. Lagunekin, familiakin, hizketan, argazkiak erakusten, Ostia, oso ondo momentuak oso ona. Eta pixkat, ez ara oroituko ezertaz, baina, bueno, pixkat ikusi dezakezu nola izan den zure iragana. Eraiki Ostras. dezakezu, nun baitetik, Hori. ja. Oso hausnarketa Oso ona. Bai. Oso ona. Nik konpartitzen dut gaizkaren, eta aparte, ni ez naizela inori jentzeko ezer. Orduan, zakit, Oso justuza, Julen, oso justuza bizitzan. Ez benetan, kriston justuza, ni ez naiz inor jentzeko gaizkari nigan dituen oroitzapenak. Orduan iruditzen zait, nereak jentzea egokiago dela. Neretzat. Vale, vale. Betxu, superados. Sinceramente. Honaz lotute, aurreko baten, agertu baten TikTok bat, eta galdetze ban, zuen bizitzako oroitzapen danak borrauko balitzez momento baten, eta pertsona bat aukeratu bibo zuen bizitzan, gogoraraziko zuena norsarien, zuen historixana, nor aukeratuko zeunke. Wow. Nik argi deuke nor aukeratuko neuken, Nik bihotz aukeratuko neuke, Bai, igual onduen ezautzen hau lagunetatik. Wow. Nik gaur egun. Baina erabakiko Nik ez zenuke dakit. lagun bat o familiako bat. Ja, baina eske... Pues gehiena konpartitu duena zurekin. Baina eske, karo, oza, dinot, igual niramak pilo bat ezautzen hau, baina eske igual nirama
ez da egon bez nire beste esparro batzutan. Intimoenetan Hori da igual. gauza. Eta igual, segun ze binkulo daukesun lagunen bataz, igual txikitzetik egondan lagunen bat, Ja. kasu hontan, bihotz txikitzetik eukiot, igual da geixen aldostena kontau. Nik ez daukat oraintxe bertan pertsonarik aukeratzeko egia esan. Ni pertsona batez. Baina 5 o 6 pentsatzeko bai. Ja. Ja. Lagun minak, Claro, es que- dakitela nire historia guztian, Ja. pentsatu zitzaizkidan gauza guztiak, bai. Ez que ez da zetan gaina, ez teukezetan izen lagunik onena, baina izen bida Hori da. pertsona bat egondana aldanik eta denpora geixen. Hori da. Si igual gaur egun aldo zeuki beste lagun batzuk bebai super ondo ezautze zaitxuenak, baina ez Baina di egon. txikitatik, hori Claro. pasatzen zait, niri txikitako lagun asko ez dira lagunak. Ja. Ba, hor balora ubiko zeunke zein geixen. Bueno, Enai sin más. guztitzen, sin más. Pues nuke inor aukeratuko, ez dakit, ama. Zuk, Julen? Nik gaizka bezala pentsatzen dut. Claro, igual, segun ze etapa, ez, bizikuek, pasatu juzu pertsona batekin. Da, gio, urrengo 5 urte galdu bali maitu, Hori da, Ja. ez dakit. hori da. Ja. Hau pertsona bat esaten duzula, ostia, osonduanekin 30 urtie. Zer nahiago duzue txikitako oroitzapenak gorde, ala orain dela 10 urtetik honakoak? Eh, Ba, Urtetik honakoa. Nik bai. Boa, Ni nik be bai. txikitakoak igual, Ni goinda lamar. Baina zertaz goratzen zabez. Ez que hori aitzizetaz. Bueno, ja kontzientzia zeneukaneko, no? Ja, baina ez que ni... Osea, 10 hogei, 30 mar. Bai. Ozen da... Bueno, 6 amar, 6 amabost, 26. Nik 15 hogeita sei. Nik bai. Dudari gabe. Neupe bai. Bai, ez dakit. Ez que hor ikesiot geixen. Aurretik, ez dut ikesi ezer nik ustot. Hori da. Ikesiot, Eta jende gehiena eta ezagutu dituzu Bai. 15 urtetik aurrera. Ja, egia da, Bai. tio, egia da. Baina eske hain nostalgikoa da txikitako garaia. ja, baina Ez berez nukela gai. pentsan azten basari, ni nire txikitzeko gauzakin benetan akordetan, Osea, nik ez dauket gogun 5 urtaz zelan sentitzen itzen. Bai. Ja, lagunak dira, tipo, como lagunak. O argazkixek igual, aitzi. Argazkixek, ja. Osea, nik 5 urteko argazki bat ikustot eta esatot, bale, argazki hori igual burun dauket, baina ja, Bai, izango dituzu flash batzuk, baina... Hori da. Hori da, flashak hori da. dira, bai, ez da. Bueno, ba, listo. Ba, listo, ba, Zuen listo. bezuek bezala eta punto. Ya está, tío, lasai. Vale. Vale. Bueno, ba, onaino berez. Listo. Listo. Zela negozari, hain txarra izen da. Ez. Ongi. Oso gustara. Espero nuen txarrago izatea, Pentsa Bai, baino... Si puta bagara. Erosu, Bai, oso ongi. Osa, Esan ikusi behar dituen dizen- gustara gozariela. Bai, Osa, bai. ondo. Oso Ba, ondo. oso gustora. Ba, hemendik, gora. Nik esan nizuen, topatu genituela 40 minutu rokean. Bai, De hecho, ez nekien zuk ere ikusi zenituenik, bai. aurrekoan, ba, ontaz hitz egiten. Eta nire mazian lotxa bat Ja, saludatzea. nire Tipo, bai. porque claro, malenek ere hitz egin zizuen. Eta orduan ez nekien bazen egiten nor nintzen nik. Eta zen como, bueno, baitu, ez diot Ja, ez ditu es más, saludatuko es eta que toma quieres- por Ba, culo. espa, Ez ginen Ba, kursau ba. parez pare, orduan. Hori da, hortik pasatzen Euskalo, zuten. orduan. Zagen du, bueno. Hortxe. Juntaukoa, hortxe. Juntaukoa. Juntaukoa. Listo. Hemendik aurrera, bi musu, eh? Hombre, claro. Bestela, Ai, da ez dugu lesan, sagardotegir esatoze. claro. Bai. Gogotze Ze espero zagoze. duzue? Bostokoaz. Hasi, principios bai. Rayo badator. Rayo. Un Bai. Rayo, como un rayo. Wow, rayo sautukeu. Ordu erdi beldistuak da. Perfecto. Vale, bueno, eskerrik asko etortzea. Eskerrik asko etortzeagatik. Historia, hau historia izan Guai, da. Literal. Hemendik Hemendik aurrera, como un pepino. Hala. Como un rayo. Ai, bueno, Vale. eskerrik asko entzulei ere bai, Bai. urrengo astera arte, ondo pasa, eta agur. Eskerrik asko. Venga. Agur, arte.